Bi arbola ziren, bata ifarraldean, hegoaldean bestea. Baina bazuten elkarrekin mintzatzerik. Nola? Oso erraz. Ifarraldeko haizeak arbolaren ahotsa hartu eta hegoaldera eramaten zuen. Eta hego haizeak beste arbolaren ahotsa hartu eta ifarralderantz eramaten zuen. Ifar haizea eta hego haizea guztiz zoriontsu bizi ziren elkarri mezuak eramaten. Baina bi arbolak hain urruti bizi zirenez ezin elkar ukitu zuten eta ezin hobeto ezagutu eta horregatik triste sentitzen ziren. Haizea mintzatu zitzaien orduan. Zertarako dituzue zuen zuztarrak? Bi arbolek berehalaxe ulertu zuten. Eta lurrazpitik haien sustraiak hegoalderantz eta ifarralderantz luzatu zituzten, eta topo egin zuten elkarrekin, harrezkero biak oso zoriontsu izan ziren. Kaixo kuadrilla, zer moduz, dondon kikilikon dau, ederki dakizuen moduan, eta ipuñaren ondoren Txolarte etorriko da, Deuluzonen abiatuko gara, gaurkoan Gasteiztarrak eta Zumarragarrak izango ditu lehiakide, eta beste hainbat gauzatxo ere, baina gure jefeak esango luken bezala, eta gurekin Tapia eta Leturia. Yo la da bidi bada bada bidi mada bada bidi. Yo la da bidi bada bada bidi mada bada. Yo la da bidi bada bada bidi mada bada bidi mada bidi. Yo la da bidi bada bada bidi mada bada. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada bidi mada bidi. Oh la da bidi di di. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada bidi mada bidi. Oh la da bidi di di. Yo la da bidi. Prima egerra, oizutan fidaturi, aniz bagira, oro trompaturi, enia zirerrez, errazu baialez, bestela banua, desertiala, nigarrez urtzera. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada bidi. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada bidi mada bidi. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada bidi mada bidi. Oh la da bidi. Yo la da bidi mada bada bidi mada bada bidi mada bidi. Oh la da bidi. Kaixo, eta eskerrik asko gurekin ioteagatik. Zueri, eskerrik asko, zueri. Ara, hemen etorri zaizkigu Tapia eta Leturia. Munduko trikitilaririk onenak. Xaldegia. Bai, bakoitzak beren etxean da munduko hoena. Ni nire etxean eta besteen etxetan ere, zazuela pentsa. Xaldegia. Beste esan barko dute hori, Hor, lehenengo galdera hemen mundu ustiek jakiteko. Zergatik duzuen Tapia eta Leturia izena. Bata gorra dalako Tapia eta bestea Leturia asko irakurtzen duelako edo? Ez, nire abizena Tapia dalako. Eta nire bigarrengo abizena Leturia dalako. Eta lehenengoa? Berasaluze, horretik, Xabier izena. Baina bakizu imaginan kontu horiek. Eta Tapiaren izena? Ez, ala da, nire abizena. Izena. Jose Francisco? Joseba.
Joseba. Joseba Tapia eta Xabier Berasaluze Leturia. Leturia. Eta, aizue, esan behar diguzue esate baterako, nola elkartu zineten? Bueno, elkartu ginen Leturiak trikitixa ikasten zuen nire osobarekin, eta nik ere nire osobarekin trikitixa ikasten nuen, eta antxe ezautu gendun alkar. Eta, hola, hasi ginen biok, jotzen. Honek panderoa lehendik jotzen zuen, nik trikitixa pixkat, hola xe. Eta panderoa jotzea esate bateko sai alda, panderua. Keba. Ez to bat ezaldik mundu enten. Da gauz guzi garresa dire. Gusto pixkatekin hartu behar. Nik batzutan ikusi izan dut, nola, behatza hola, txistuakin buztitzeuten geho hori iteko. Bai, baina niretzat hori oso txarra da. Biziatu itezu gero behatza. Behatza da panderua. Panderua hemen dago, beti hori behar da. Behatza noski. Eta gertatzen da gero, bustioi bukatzen baldin badaz, baldin bakazu ja nun buzitzeik, piez harrinezte hasiko. Ude bason sortu. Bat, eskatu ezan sortzeko. Orduan, tikitia bakarri jotzik izango litzake, iturri honan duan. Noski, ondo, emitxe. Aixue, eta zaila alda tikitia jotzea? Ez. Beste gauzak bezalaxe. Orduak sartu ezkero. Baina zenbat ordu edo, zenbat denbora sartu behar da? Zenbat urte, zenbat hilabete, zenbat egun? Bueno, hoi persona batetik bestea ezberdintasuna bada, baina, bueno, urte betea edo urte pare batea pieza desente jotzen diela. Pareja hona ingoal genuke, eh? Jude, nik urte bete esen, nik 2 hilabetetan edo maixo hondi esango nintzen. Soitzun gaina. Soitzun. Ni panderoa akutsiko jotu. Bai. Aixue, eta nolakoa da trikitilarien bizitza? Herri-xerri xabiltzatela eta horrela? Oso politia. Eta gogorra. Kanpotek ikusita oso politia, eta barrondik ikusita ere bai. Bai, nolakoa ez, polita ditxu, arroxa. Arroxa da? Horrek izan nahi du nobio asko bilatzen dela. Nobio asko ikusten ditugu, baina ez ditugu bilatzen. Batez, Osipena, Eta zergatik hori ba? Ni ez dakiz, egize pasten da, baina... Zuekan romeria xautenean eta jaian berbenan. Bai, eske, gertatzen da argiak itzaldu egiten dituzte, gu jotzen dugunean. Eta inork ez gaitxu ikusten. Ikusita ere. Kandelakin hasi beharko gehiago mendik aurrea. Aixue, izketaldiarekin jarraitu baino nago gauza bat. Badakin daukazuela, irain kanta polit bat, eta nik txirrui eskeni nahi nioke. Mirri. Kanta txikita polita da, ikusiko duen potati. Josixue, txirrui entzat. Haupa ba. Ikusi nuanian nik zure jelatza, iruditu zitzaidan sorginen erratza. Ikusi nuanian nik zure sudurra, iruditu zitzaidan lukainka muturra. Ikusi nuanian nik zure okotza, iruditu zitzaidan gaztaina morkotxa. Ondo. Primeran. Potiri gustatu saio, eta niri ere, eta txirrek entzun badu, xiuretzaiela gustatu. Baitare. Aixue, beste galdera bat egingo dizuet. Galdera solemne bat. Trikitria euskalduna alda. Esaten dutenez, trikitixa instrumentua bea kanpotik dator, italitik edo. Baina, bueno, hemengo doinuak hemengoak dira, euskaldunak dira. Eta panderoa? Panderoa, bueno, pensatzen dut mundu guzin daudela panderok, mundu guzin jotzen da panderoa.
Baina Edozein, hemengo sesen eta Bueno, idien larruakin egin guk da. oain jotzen duen hau ez da hemengoa. Hau Galizitikan ekartzen ditugu panderok orain. Leno garai baten egiten zuten hemen, baino, bueno, seguruna demandaik ez zeolako, ja bukatu egin zen. Eta guain ez di egiten hemen panderuak. Ja ez di egiten, ja, Euskal Herrian. Baina ez dauka, euskal tikitixak ez dauka hola berezitasun propio euskalduna? Instrumentua beak, bi sostenido edo bi botoi gehiago ditula hemen. Bi sujetatuta euskal. Bai, hoxe. Gehiago, handiagoa itxeko. Eta zuen jotzeko moduan aldaketa esarri duzue, Bai, noski. Zein duzue berrikuntza eta bidea zabalduta. Zer gauzak duzue? Bakarrik martxa pixkat jarri dugu asuntoari, besteik. Martxa pixka jarri duzue. Orduan martxa pixka baino, martxa asko jartzeko, segatik ez diguzue fandango bat jotzen potirekin dantzatzeko. Ingo aldezue? Horrenean gaina. Bale, Oso ondo duzu. Primeran da ederki eta esker mila guztioi hitzak ere sobran ez horrelakoetan eta txorarte bikaina izan da honako. Dena den guk Debuluzonen abiatu behar dugu, baina lehen da bizi aurretikoak. Sartuko gara, ala ez? Ea txiribitonek zer dioen? Honek bai ez dio. Zer gaitezen bada? Nolako gaztelua, Eta nolako frutak, Mirri? Egia? Eta nolako pastelak! Begira, Mirri. Mirri. Mirri, hemen egok. Txirri! Lasai, ez da zer gertatzen. Zergatik ez dago argirik. Ez zeki. Mirri. Txiribiton? Txiribiton. Txiribiton! Txiribiton. Txiribiton! Txiribiton! Txiribiton. Kakati eldorti! Haze susto eman diguan nazkante alena. Iruro galdela, hasiko algara hemen dagoena barruratzen. Baina niri etzei da bat ondo iruditzen, gainzapia falta da. Gainzapia? Eta hori gabe jaten astea. Neri bosta joa seidak, Bai, baina niri etzei da bat egoki iruditzen gainzapiri gabe bazkaltzen astea. Hasi duk txirri bere urbanidaiarekin. Zer, hiek aurkituko duk? Gainzapir bat? Txiribiton, oso ondo iruditzen zeidak. Orain, itxoinen behar. Lasai, bitartean gaztilu hau miatuko diagu, Gauza benetan interesgarria baizaudek hemen, Mirri. Benetan...
Mirri. Ai. Mirri. Hau zorgindua ote da gaztelu hau. Mirri! Kontxo, inotzalena. Ze susto eman didan. Begira txirri, xaurkitu duen hemen barrean. Zer? Begira. Bi izara. Bi zara? Bai. Eta zer? Eta zer? Eta zer? Ejaltzaik egene kurritzen. Eman baldiogu susto bat txiribitoni. Horixe, fantasmas jantzi. Nola gustatzen gaiden nire hori. Jantzi aizte zero jantzi. Deitu dingo ziuk. Txiribiton! Ator, txiribiton, larri gaude eta! Ataraska! Fantasmak daude! Txiribiton, korri atarara! Adobo! Galdezka abiatuko gara gu, eta etxean zaudetenak noski, eta hemen gurekin lehiakide zaretenak, gurekin hemen erantzunez. Salsa taldea, Zumarraga, Urretxu Tantzulako jendez osatu zaigu, Josunek, Josmari, Juanita, ongi torriak. Eta pika taldean berriz, joan den astetik ezagunak ditugun Xabier Garbine eta Ana Mari. Kaixo. Josune, Mendizabal, etorri honaino. Ze ikasten duzu zuk, Josune? 6. maila. 6. maila. Eta norekin torri zara? Nire irakaslearekin eta izebarekin. Ea suerteri badagoen. Marrazki bat erakutsiko dizugu, eta marrazki horretan gauza asko egongo dira. Eta gauza guzti horiek anaia edo arreba bizkia izango dute. Denak parekatuta egongo dira. Eta zuk erlazio hori bilatu beharko duzu 30 segundutan. Bata 6arekin. Bata 6arekin. Bia 8arekin. Bia 8arekin. Irua 11arekin. Irua 11arekin. Laua 9arekin. Laua 9arekin. Bosta 10arekin. Bosta 10arekin. Eta 7 12arekin. Zuzen, 7 12arekin. 10 Puskarri. Xabier aurrera. Xabier, zurire froa antzekoa jarriko dizugu. Orain eskunarroa izan ordez, beste zerbait izango dira, baina parekatu egin beharko dituzu 30 segundutan. Bata 8arekin. Bata 8arekin. Bia 7arekin. Bia 7arekin. Irua 5arekin. Irua 5arekin. Laua 12arekin. Laua 12arekin, barka. Eta 6 11arekin. 6 11arekin, da bat falta da, barka. Bat falta da. Eta 9 10arekin. 9 10arekin. 10 Puskarri, pika taldearen zatere. Eta Josmari Garralda. Aurrera. Kaixo, zer moduz? Ondo. Xabierren irakasle, barka, zein, ni Xabier esaten. Josunen irakaslea, zer moduzko ikaslea da? Ona, ondo portatzen da. Josmari, Mirri bezalako ikasle bat izango hau, juizioan sartzeko ze... Zein gonean? Bai. Bueno, ez dakit, segurazki zigortu eta... Ez zigor jarriko... Ze zigorra? Bueno, soinketa maten eta soinketa gela zikin jauten da normalen da, erratza eman da, erratza pasatzea helduko nuke. Ez du oso gustora entzungo hori, baina tira. Esaera zahar bat erakutsiko diegu, baina bokaleak fuera, bokaleak kendu egin zizkiuk, eta ordez irudi geometrikoak ipini. Euke esaera zahar hori irakurri egin beharko duk 55 segundutan. Asto askok, lasto asko. Ea egia den, asto askok, lasto asko. 10 Puskarri! Eta horrela, 20 salsa taldeak. Garbine Mendizabal.
Kaixo? Kaixo. Atsotitz bat zuri ere, bokaleak kendu eta irudi geometrikoak ipini dizkiogu, eta ea, 45 segundutan, nondik norakoa ematen diguzun. Ea. Osasuna munduko ondasuna. Osasuna munduko osasuna. Ea egia den? Osasuna munduko ondasuna. Zuzen eta 10 pizkarri. Eta aurrera Juanita Zabalo. Kaixo, zer moduz? Zein ofiziotako zaitu duzu? Ni sukaldaritzakoa. Sukaldaritzakoa, eta aukeratu diguzun gaia orduan? Bueno, eguneroko lana ez itxarren. Zein izan da aukeratu diguzun gaia? Iparragirre. Zuk ez zautu altzen nuen edo? Ba ez. Ea, lehenengo batera. Josemari Iparragirre Urretxun jaio zen 1820an. Baina ze kaletan jaio zen? Kale Zarrean. Ez? Kale Nagusia. Kale Nagusia, 10. zenbakian. Zuzen. Zenbat urterekin esaten dio Iparragirrek bere amari, agur ama, kolegiora noa, gero 7 urtetako gerrara joateko? 13 urtekin. 14. 14 urtekin, zuzen. Diotenez, Mazarredo generalak Londresen kantari euskalduna kantatzen entzun zuen Iparragirre. Nola hasten da kanta hori, kantari euskalduna? Gitarra sartxo bat. Niretzat laguna, zuzen. Mazarredok Euskal Herrira ekarri eta Iparragirre Madrila joan zen ama gurtzera. Zer esan zion amak semea ikustean? Hau da ordua iristeko eskolatik? Hau alda eskolatik etortzeko ordua, zuzen. Gernikako Arbolaz kantu famatua non estrenatu zuen Iparragirrek? Non estrenatu? Bueno, Café San Luis Madriden, baina badao esaten duenak iparralden lehengo iparralden kantoze bat. Hor zalantza dago, baina ontzat emango du. Café San Luisen Madriden esaten da gehienetan, iparralde ere tarteko aipatzen bada ere. Zuzen, nere herriko neskatxa maite, ahoz kolorez zaitut gaur laztantzen, nori idatzi zizkion Iparragirrek berso hauek? Bere... Ziria. Ziria. Hitz hauek Benito Lertxundien adira, baina Iparragirrek ez zituen idatzi. Guardia Zibilek atxilotu zuten Iparragirre Tolosan. Horretan oinarrituz sortu zuen kantuak nola dio? Tolosan Nere amabalekin. Bueno, Zibilak esan naute. Zibilak esan naute, hori bai, zuzen. Aleiko neska batekin ezkondu zen Iparragirre, ze izen zuen? Ángeles Kerejeta. Angela Kerejeta Aizpurua, zuzen. Buenos Airesen ezkondu ondoren, nora doa bikotea bizitzera eta lanera? Uruguaira, Nueva Palmirara. Eta azken galdera, Villarreal de Urretxu nere herri maitea, seme bat eman dezu amorioz betea, agurra dizkideak ikusi artean, zuen ganatuko naiz egunen batean, esperantzaken bizi nahidet bitartean. Nola amaitzen da berso zoragarri hau? Lagun dize dugu elkarre, Demora joan da. Gero ezurrak utzi nire lur maitean. Azkeneko lastima izan da. Azken galdera... Azken galdera asmatu da utzi duzue, baina 38 puxtarri lehenengo tanda honetan ez da mauka txarra. Ana Mari Laskibar, kaixo? Kaixo. Lehen Juanita sukaldari dela aipatu dugu, baina zuk sukaldaritza duzu gaitzat, Euskal Soziedadetako sukaldaritza zuzen ere. Lehenengo galdera, zein dira arrain zopa egiteko gehien erabiltzen diren bi arrain? Bi arrain, sopa? Arrain zopa. Arrain sopa, kabratxo ero rape. Bai? Gehien erabiltzen dena? Legatza ere bai. Legatza eta? Legatza, eta kongria. Kongrioa edo sapoa ere izan daiteke. Zuzen beraz. Bazkari edo afari batek dituen ataletatik, sarrera, lehenengo platera, bigarrena eta postrea, zein izan da gure soziedadetan gutxien landu dena? Postrea. Postrea, errezeta oso gutxi daude postreari buruz. Zuzen, postrea da bai gutxien landutakoa, eta ba aldakizu zein den errezeta desberdin gehien biltzen duen jakia? Errezeta desberdina? Bai. Ez da. Esan bat?
Legatza. Izugarri aprobetxatzen da. Dena aprobetxatzen baita eta errezeta izugarri daude legatzaz. Orain dela gutxi Bizkaiko jatetxe ospetsu batek plater berri harrigarria asmatu du. Legatza, konejua eta jabuoko urtaiazpikoa osagai nagusitzat dauzkana. Probatu duten guztiek ikaragarri gozoa dela aitortzen dute hau batez. Nola izena du plater honek? Legatza, konejua eta jabuoko urtaiazpikoa. Nola izena du? Esan izene bat? Ziria genuen, lastima. Lastima. Nervioak izaten dira horrelako kasuetan, baina legatza konejua eta gero jabuko ordaiazpiko hor nahastea ez da oso. Nahasketa txukuna. Legatz kokotxak gure sukaldeetako beste mirakulua dira. Pentsa esate baterako kokotxa fresko 2 kilo duzula salsa berdean prestatzeko. Zemat irin eman beharko zenioke salsa hori lodi eta puntxuan geratzeko? Ez da behar irinik. Ez da hori irin beharrik, ez noski ongi mugitu eta nahikoa da zuzen. Lau edari hauetatik zein etzaile komeni kokotxei? Txakolina, ardobeltza, sagardoa edo txampaina? Ardobeltza, zuzen. Arrabak zer diren baldakizu? Arrabak? Arrabak. Kalamares. Bueno, txipiroia prejituta, ez? Bai? Ez. Kalamares? Ez. Arrabak. Arrabak, bai. Pelota txiki batzu. Arrautzek ote diren edo esaten da, eta bilduta arrainen haziak daramazkite. Jateko kontutan legatzarenak izaten dira preziatuenak. Arrabak. Arrasateko partean, bada plater propio eta kuriosoa. Landare baten lorearen perdigoi antzeko bolatxoak erabilita egiten dena. Zein? Arbigarak. Arbigarak. Esan ezazu arbigar hauek prestatzeko moduren bat? Lehenengo egozin bie dira, burakan bize bazko, eta gero gatza eta olioakin, da gero kendu gura dana, eta txitsarriakin da piparminakin. Zuzen, edokida. Jaki garestiak beste batzu merkeagoz imitatzea, ez da gaurko kontua. Sapoa esate baterako otarraina edo langostaren ordez eman izan da sarritan. Angulen ordez prestatzen denik ezautzea alduzu? Bai, raia. Raia askotan gabiltzen da, baita fideoak ere, angula merkeak ditzen dizkioten horiek. Eta honela guztira, zazpi izan dira asmatu dituzuenak, 34 puxtarritan dago pika, eta salsa berriz 28. Txalo bero hauekin, beste zertan hasi baino lehen, ikustitzagun Dondonki Kilikoneko sariak. Hona hemen gure erakustokiko sari batzu. EASO kaleko bengoak ekarritako organu hau 200 puxtarritan. Musikartek 300 puxtarritan piano eskaintzen digu eta 200etan berriz ordenagailua. 100 puxtarrirekin kultura zaleontzat Etor argitaletxearen argitaldapen osoak. Musikak jarraitzen du oraingo honetan ere. Musikarteri esker IFI musikakatea 80 puxtarritan. 60 lortuta kitarra elektrikoa eta 50 badira lortutakoak eskusoinu politau. Suerteak aingora ezpadu jo, 10 puxtarriretan Arahor ardatz euskaraz jolasen ibiltzeko jokoak. Eta gure haurtxoentzat hain maitagarri bilakatu den Txiribitonen hartzatxoaren lehenguzu propioa 15 puxtarriz. Ez dakit gogoan izango duzuen, baina pasaizu batetan Txiribiton organiloa zela medio eta diru eskean ibili zen kale gorrian, eta 600 txampon jaso zituen berak. Baina, oraindik artekoan ez du demorarik izan txamponaie kontatzeko, eta hori izango da, bai salsa eta bai pikari ipiniko dizugun lana. 38 puxtarritan dago salsa, eta 34etan pika. 35 puxtarri gehiago emango dizkiogu, 300 txampon horiek zenbatu eta zenbat diru dagoen bertan esaten digunari. Salsak eta pikak 300 txampon izango dituzue, zenbat diru daukazue eskuartean. Zirt, zart!
Ea, segunduan mesedez, segunduan, zuek pika eta rosei kontatzen lasai, salsako 3.000, 300 eta, zema da? 71, ea zuzena den? Ez da zuzena. Bai, ea segundu bat mesedez, ea? Lauren eta 74. Ez da hori zuzena, etorri bi ordezkariak mesedez, eta zuena, gauza bat egingo dugu, gehien inguratzen denari emango diogu. Ea, zuek ze zemaki daukazu orain? Guk orain daukau 3.315. Eta zuek? 2000 lauren eta 74. Ea ba, salsa taldearena 3.356 zen, eta pikarena 3.421. Gertuena salsa ibidilenez, salsa taldea irabazua. Eta honen bestez, salsa taldea datorren astera arte agurtuko dugu, 38 puxtarri zituzten orain artekoan, 35 gehiago guztira, 73 puxtarrirekin datorren astera arte salsa taldea. Kaixo, Xavier. Bueno, bi programetan egon zarete gurekin, zer moduz? Oso ondo. Dena den, ikusten zema puxtarria euskazuen, apustuaren garaia iritsi bat izegu, eta 34 puxtarri zenuzkaten gaur, aurreko programan 71 guztira 105 puxtarri zuek lortutakoak, 105 puxtarri horiekin, bakizu apustu egin dezakezula, ea ba. Horrela, segurantzia handiarekin buelta eman, eta txirremitoiari eragin, bai. Zein da irtengo den pailazoa? Txiribiton. Zergatik? Nahi badalako. Itxoin ezagun segundutxo bat, behar bada ez da entxarra eta erantzuna. 25 puxtarri apustu egin zenuen, beraz, bueno, txarxamarra bada, baina ea nola geratzen zaren, 105 puxtarri zenituen orain artekoan, eta 80 puxtarrirekin geratuko zara bai. Mirri eta Txiribiton hor zeuden, zuk nahi zenuen Txiribiton bai, eta noski txirri hortxe bertan. Lastima izan da,
Eta zein sari eraman eta hori, gero hitz egingo dugu. Balakizu zein behar duen, lemairen alde egin behar dugu, ze ez dakit esan didan, bai, zerbait irakurri behar zutela, ez dakit, bai, txirrimen eta txibiton zertan dabiltzen, guazen. Txirri, Aizak, denek alde egin ditek! Iez babolio, bestelako jendea esaten diat beste guztiek alde egin ditek? Mirri, lasaitu ari desaitak zeintzut diren bestelako jende. Bai, bada, artezleak, kanbarak, danak, txusendariak ere alde egin ditek, Jaimek berak alde egin ditek, denak egin ditek alde. Ba, atxeden garaia izango zuten orain, eta horretxegatik, eta zer? Eta orain txedugula aukera! Baina, ze aukera? Nolas, ze aukera. De buruzoneko sari guztiak, lehiak ide inozo hoiei eman beharren geurera eramateko Aizu. Esaten ari zareten hori, azteko, lehiak idoiek ez dire inozoa, Hola, egoten dituk eta. Eta bestalde, proposatzen ari zareten hori zera, lapurketa zital eta borobil bat esterik ez da. Eta ez duzue honelakorik ezer egingo. Hori gauza itxusia baita, begira. Txirrenik ez diat lapurtzea esan, etxera eramatea bestik ez diat. Eta zer da hori lapurtzea baino? Lapurtzea oso itxusia denez ez duzue egingo. Gainera begira, ipuin honetan ikusiko duzue ze punturaino den izan daiteken txarra eta gaizkigina lapurketa. Behin batez, bazen kaleetan zehar kantari zebilen gizon itxu bat. Ator hona Mirtu, leku hau hona omen da. Jende asko pasatze omen da kantoi honetatik. Ea, kokatu nazak ondo hormaren ondoan. Jarbe dio, nausaba. Guai, supermorro. Mirtu, ator hona, lastana, ator, Mirtu, ator. Horrela ikasiko du kire osaba ez engainatzen. Nahi, nola jakindu, paretaren kontra jarri dudala. Zakurtxixa usaiagatik, babolio. Sekula santan ez du kire osaba engainatuko. Zein askarra zen itxu hori, Bai, ala da. Itxuek ez dute ikusmenik noski, baina bestelako zentzu guztiak guztiz aurreratuak dituzte. Aizak txirri, eta elkarrekin kantatzen alzuten hola. Ez, itxuak bai noski, baina besteak dirua bildu besterik ez zuen egiten. Pello Josepe, taberna dala, aurra jaio dala Raulen. Pello Josepe, taberna dala, aurra jaio dala Raulen. Pello Josepe, taberna dala, aurra jaio dala Raulen. Etxera joan da, esan omen du, Mirtu txapon hori ez izkutu. Honelakoak eiten baditu, izango aiz beti tximu. Mirtu, ez haut ikusten, baina ondo ezagutze haut. Ator, Mirtu, ator, bolillori. Arte inozo zen Mirtu hori! Bai, inozoa baina mutillo ona. Txikia, Aizak, eta diru asko biltzen alzuten horrela. Bai, uste baino gehiago. Entzun dezagun ipuinaren segida. Gozoak benetan, Mirtu? Mirtu? Aspaldi honetan nahikoa diru irabazi diagu.
Horregatik, leku seguru batetan ezkutatzen lagundu behar didak. Gure xoxak leku seguru batetan ezkutatzen. Duena, Saba. Beraz, gaur arratsaldean leku seguru batetara lagunduko nauk xoxak ezkutatzera. Ados? Duena, Saba. Tira, Mirtu, hi gaurkoz nahikoa janduk. Atorrona lastana. Mirtu, bakarrik algatoz. Ez aldator inor guri segika. Ez ez, Saba. Inor ez datorrela. Nasa zudurra bakea. Baba. Inor ez da ageri. Ostala, akabatu egin hau. Oraingo gazteek ez duzue zertarako aguanterik. Mirtu, leku honetan zuaitzik ba aldago? Bada tronkoa. Ea ba, ikasi ondo leku hau eta goazen lanean hastera. Lanean hastera. Oraindik baldu lanean hasteko sasoirik, Saba. Ikaragarrizko gogoa daukat lanean hasteko, Saba. Inoiz baina grina handiagoa. Ea ba, has gaitezen ba. Gorde betza, Saba. Mirtu. Inork ez ditu ikusiko, tronko. Lan ona egin diagu, Mirtu. Orain goazen hemendik lehen bailen, inork ikusi baino lehen. Lastima txirri. Itxu hori, atsegin gertatzen ari saidaketa. Ez zaudete lasai, oraindik ez eta amaitu ipuin. Segertatu zen ba. Begira, handik buska batetara, itxuak berriz ere dirua eskutatzeko beharra izan zuen, eta Mirturen laguntzaz abiatu ziren dirua eskutatuta zeukaten leku hartara. Berriro kuarteatuta utzi nago, Saba. Ja, lamentazioak utzi, Mirtu, eta goazen, dirua eskutatua dagoen lekua bilatzera. Zer? Saba! Zer, ez hauduk balekua aurkitzen? Bai, Saba, lekua hemen dago, baina pelen
arrastorik ez da. Ze? Zeozen arrastorik ez da hola. Baina ze esaten ari aiz doakabea. Esan dian segurtatzeko inor jarraitzen ezkintuela. Doakaben nazkante zerria. Egindakoak eginak zeude. Tira, orain galdutako dirua berreskuratzen saiatu behar dugu. Ea, Mirtu, non ginen, ona lagundu nazala eskatu nianean. Ostatuan? Ostatuan? Bai, ostatuan. Tira ba, eraman azak berriz ere ara. Eta nik esandakoei ez gero ezer erantzun. Ez, Osaba. Entzun, txintik ere ez, Bestela! Bai, Osaba, bere horrek esaten duena. Eraman azak, tira. Basek iatxirri, sekulako iztilu antolatuko zian itxuak ostatuan, baiet. Ez zaitezte urduri garri Mirrita Txiribiton. Ez zuen hori egin. Isilka jardun zen lehenengo aldian bezala. Osaba! Baina, zergatik heldu nau, Osaba. Nintzen, bere horren plateretik jaten ari? Orain ez, baina lehen agian bai. Eta kendu ezpadidak iretzatok erro. Hala ere, ez duk sekula santan ire Osaba engainatuko. Nola jakindu berarren plateretik jaten ari biltzela. Aspalditxoan, ire platerean zaratarik entzun ez dudalako. Mirtu. Nahi, sama? Gauzatxo bat esan behar diat orain. Nahi. Berriz ere, azkena gure xoxak ordetzera joan ginen leku hartara, eraman behar nauk. Berriz ere badiagu, diru multzotxo bat eta leku seguruan izkutatu behar diat. Baina Osaba... Honela ikasiko duk isilik egoten, enian ba esan nire esanik ez erantzuteko. Tira. Edantza kurpixka bat, ito ezadin. Iztiat ezer ulertzen, Txirri. Zer egin behar zuen bada lapur diruzare zikin horrek? Esaiguk, kontxo, esaiguk? Guztiz da erreza, Mirrita Txiribiton. Itxuak ziria sartu zion. Ziria, nola? Ara, lapur horrek hori entzun zuenean diru gehiago eskuratuko zuela pensatu zen eta guztiz poztu zen. Eta esaltzen horrela bada? Ez noski, edo ez guztiz bintzat. Gero kontu hartu baitzen, ara itxua ara joan eta dirurik ez zegoela ikustean, nazkatu egingo zela eta ez zuela diru gehiago sartuko. Orduan... Osaba! Lepoak ez dut burua aguantatzen. Ea Mirtu, hasi harriak eta alden zen eta atera zorroa ezkutelekutik. Bai, Osaba. Ze, hor alda dirua?
Bai, osaba, sentimorik ez da faltatzen. Katzak. Guazen, ospa dezagun. Bai, behingoatik nahi doan guztia jaten utziko diat. Guazen! Gustatu altzaizu ipuina. Bai, ikontatu aizateko oso polita hauen. Eta zerbait ikasi alduzu bertatik? Zertxoait ikasi diegu. Bai, ez dela inoiz ere, itxurik engainatu behar etxate baterako. Ondo da. Horixe. Eta ez dela inoiz ere, ezer lapurtu behar. Arrazoi txibiton, eta ize txirritxos ikasi nalduk, Zerbait ikasi dudan? Bai. Bai, jakin nahi duzue. Bai, jakin nahi diagu. Egitan jakin nahi duzue? Bai. Zatozte. Begira, hau ikasi dut. Lezio polita txirrik beste bi alproja hoiei partitu diena. Eta honekin txe amaitzen da gaurko gure Dondonkikilikon, hori bai, deboluzioneko partiketa egin behar dugu, eta oparien partiketa. Xabier, zer moduz? Oso ondo. Ea bazuen sariak zeintzu diren ardaz jokuak, etor argitaletxearen mendiak argitaldapen oso sorik zertxo bat ilustratzeko eta mendian barren ebiltzeko, Txirrimirri eta Txibitonen irudiak, noski zirzart diskoa, eta zahor txokolateak. Eta zuen puxtarri zegokion bezala, ifikatea, musikarte etxeak ematen duena, zuentzat oso osorik. Garbine, zu zer moduz? Oso ondo, esperientzia oso polita. Bai. Eta etxetik ikusten gaituzuen guztiontzat, badakizue zozketa egin behar dugula, eta aste honetako zozketan suertatutakoak Orbaiz Aretxabaleta Lekeitiarra dugu, Mirenelo Segi López Durangoarra, eta Juana Sukia Ataundarra. Guzti hauek jasoko duzu Txirrimirri eta Txibitonen diska berria zuen etxeetan, eta aste honetako galdera zein izango den, ea sukalde errezetaren bat bidaltzen diguzuen. Sukalde errezeta simple bat, sentzilo bat, ea zuek bidaltzen diguzuen, Dondonkikilikon 625 postakutxatila Donostiara. Eta aio esan aurretik, sukalde kontuetan esperintziduna dugun Anamaririk galetu nahi genuke, Dondonkikilikon agurtzeko esate baterako, zuk ze postre prestatuko zenuke? Pastas de almendra. Almendra pastak, nola egiten dira horiek? Egiten dira arrautza gorrengoakin, azukrea eta almendra mehetutakoa. Dana batu eta gero labien sartu 4 minutu eta jazta. Ainerrez? Ainerrez, bai. Erki ba, orduan guk ere ingo ditu. Esker mila iruroi eta esker mila noski gurekin egon zareten guzti-guztioi. Aio eta ondo segi, datorren aste arte.